Bueno, batetik gane egunon, eskerrik asko, hemen izateagatik. Gaurko prentxaurrekoarekin aurkeztuko duguna izango da, azkenean udazkeneko ikasturteko edo esan ezagun udazkeneko programazioa, ez? Ja 2023-2024 garren ikasturteko blokean zentratuz, hasieran udazkenari dagokion egitara aurkeztuko dugu, ez? Horretarako eta jardun zehatzetan azaltzeko kote liburuzainari hitza emango diot, baina hasieratikan, sarrera gisa, bai aipatu nahi nuke, denok modu naturalean, Hondarribian bertan, liburutegiak daukan jardun hau nola konsolidatu den urteekin. Denok dakigun bezala ere bai, liburutegiaren handitzeak ere ekarri ditu beste aukera batzuk, eta aipatu beharra dakaguna da, gaur egun, esango genuke, Hondarribiko liburutegia dela erreferente bat, erreferentziazko gune bat dela, gune erakargarri eta bizia esango genuke, badauzkagu beste batzuk herrian, beste jardun batzetan, baina jardun literario eta soziala uztartzen duen erreferentziazko lekua dakagu, ez? Azpimarratu beharra daukat, azkeneko urteetan bereziki egiten ari den herriko eragileekin lan egiten ari dena, zelan egiten ari den, gai desberdinak uztartuz, jardun sozialekoak ere bai, eta bi aipamen udaletikan gustatuko litzaiguken edo gure buruari jartzen diogun oraingo zikloni bi erronka jarriko genioke momentuz, bada ere, eta iruditzen zaigu oso garrantzitsua udaliburutegian egiten den lan hau gainontzeko departamentuen artean ere lantzea, ez? Esango genuke lan transversal bat egitea barrura begira, koordinazio lan sakon bat iruditzen zaigu oso garrantzitsua eta erronkatako bat hori izango litzateke. Eta bestetikan, jakindare abian badaudela jada ekimen batzuk edo ideia batzuk, nola referentziazko gune hau dugun liburutegia, zentralizatu dakagun jardun hau, auzoetara nola zabaltzea izango litzateke beste erronketako bat, ez? Orduan, etxeko lanak ere hor ditugu, eta hau esan da besterik gabe, koteri Hondarribiko udaletxe liburutegiko liburuzainari emango diotitza, berak azaltzeko, zehatz-mehatz, udazkeneko jarduna zen izango den. Egunon, eta eskerrik asko etortzeagatik. Hortik izan duen bezala, gu daramagu ja urte asko, urtero programazio zabal bat egiten, ja bai jende helduentzako eta bai aurrentzako. Nire asmoa da laburrez urtean zehar, ez bakarrik laugarren hilabete honetan, baina urtean zehar egingo dugu, datorren urtean zehar egingo dugu, ikasurtean zehar egingo dugun edo prestatu ditugun ekitaldiak eta ekintzak. Hasieran esan behar dugu, jarraituko dugula literatur tailerrekin. Literatur tailerra da ekitaldi bat oso zehatza eta urte asko daramana, hemen liburutegian. Ja 15 urte hasi ginenetik literatur tailerrekin. Aurten aldaketa bat izango da, orain arte Maite Gonzalek tailerra arduraduna edo koordinatzailea utziko du, adina dela eta utziko du, eta jende berria etorriko da ordezkatzea. Azpimarratu nahi du Maitek egindako lana, Maitek izan zen nolabait pionero bat, aitzindari izan zen arlotan, bera proposatu zigun lehenengo literatur tailerra sortzea, eta lehenengo urtea ez ziren erresak izan, dinamika bat sortu arte kostatu zaiguneko, baina gaur egunean da oso jarduera konsolidatuta eta kriston eskaera dauka. Hori behin esan da, izango dugu literatur tailerrak, hori izaten dire urtean behin, hasiko gea goain urrian, hasiko gea, eta izango da 3 talde ditugu, bi euskez parkatu, 4 talde, 3 gaztelaniaz eta bat euskeraz. Euskarazko taldea izaten da ostegunetan, hilean behin, eta gaztelaniazkoa dire bat astearteetan, beste bat asteazkenetan, eta beste talde bat larun batetan. Larun bateko taldea, Maiteen ordez, egongo da Mertxe Trantxe, hori da gauza berri bat, oin arte Maite egiten zuna, oin Mertxe Trantxek egingo du.
Eta asteazken, astearte eta ostegunekoa Jurre Ugartek idazleak eramango dula. Gero hori hasiko da urrian eta bukatuko da ekainean bukatzen die. Egiten dugu ikasurtea eskoletan bezala, antolatzen dugu. Gero dugu idazketa tailerrak, hor ere badugu bat euskeraz eta beste bat gaztelaniaz, euskarazkoa emango du Jorondarrietak idazleak, eta hori izango da trinkoa. Hori egingo du urria bukaieran eta azaroan bitartez. Eta gero dugu gaztelaniazko tailerra, hau badu beste antolaketa bat, zeren hau egiten dugu, ez da ikasurtea izaten da urte natural, hasten da urtarrilean, osea, martxan dago, hortengoa martxan dago, eta bukatzen da abenduan. Ala suertatu zeralako bere momentuan, eta da Itziar Sistiagak eramaten duna. Gero aparte, joan den urtean martxan jarri genuen irakurle talde feminista, eta hor dago talde bat, biltzen dire 25 bat pertsona, eta Ane Garziak eta Ane Lekonak eramaten dute, edo dire koordinatzaileak. Hau da irakurketa tailerra, baino ez da literatura bakarrik irakurtzen dire artikuluak, irakurtzen dire feminismoari buruz sortzen diren tesiak, eta ba. Hau oso arrakastatxo izan da, joan den urtean jarri zen martxa piloto moduan, eta arrakastatxo izan da, esaten duzun bezala, 25 bat pertsona etortzen dire tailerra horietara. Gero aurrentzako jarraitu dugu ikuin kontari ekitaldia egiten, hori egiten dugu hileko asteazkenean, arratsaldeko 6etan, hori ere oso arrakastatxo izan da, eta daramagu urteak eta urteak egiten, eta Lupe Lekona eta Maite Franco dire eramaten dutenak. Gero hortaz aparte hori da gutxi gora bera urtean zehar, errepikakorra diren ekitaldiak, ez? Gero du ekitaldi bereziak, joan den urtean egin genuen Txano Gorritxu, hain dela 2 urte Frankenstein, eta holakoan, aurten zentratu doa Pierre Lotiren idazlearen figuran. Ja hasi ginen, ekainaldean egin genuen ekitaldi bat, egin genuen irakurketa publiko bat Pierre Lotiren txokoan, hor bere etxeparean hor puntalean, oso ekitaldi polita izan zen, eta jende asko parte hartu zuen. Gero egin dugu udako atxenaldia, eta goen berriro hasten gara. Prestatu dugu erakusketa txiki bat hemen urteia bertan, gero negotzu behiatuko dugu eta esplikatuko izu zer dagoen. Hor asmoa da esplikatzea zen Pierre Loti, eta gero dugu bere liburuak, bere pertsona, idazle honek idatzi zuen asko, oso taimankorra izan zen, eta idatzi zuen asko. Idazle frantsesa zen, baino Hendaian bizi zen urte asko, eta inguruko bai Bidasoaldeko giroa oso ondo ezagutu zuen, eta idatzi zuen bere novela ezagunena, Ramuntxo, hemen kokatua Hondarbilan, Hendaian, eta inguru hontan. Medu hori pertsona hori berreskuratu, eta bere obra bai, nosiki, zen uste dugu importantea dela, emantzun ikuspegi bat, Euskal Herriko ikuspegi bat, nahiko kritikatu izan dana, baina uste dute interesgarria berreskuratzea eta esaguraztaraztea, zeren uste dute erdi ahaztua dagoela, ez? Eta hortarako egin dugu erakusketa hori, txiki hori, eta gero antolatu dugu ekitaldi ezberdinak. Guain urriak 5ean izan du hitzaldi bat, Ramuntxo nobelari buruz, etorriko dire Ileana Benito, Irungo periodistak, eta Aizpea Lizaolak, eta ingutu solasaldi modu bat, Ramuntxo nobelaren inguruan. Hori urrian, gero azaroan proiektatuko dugu pelikula bat, Ramuntxoren bersio bat, egin ziren lau pelikula ezberdina dire, lehenengo mutua, eta aurkeratu du bat, Le Mariage de Ramuntxo izango da frantsesez, proiektatuko du hemen kulturetxean. Ez da pelikula honena, baina da lortu duguna. Badago bat mutua, 1919koa, hori lortu zina dire, eta besteak ere asko lortatu zaigu, zeren, badintza teknikoak ez ziren oso ondo audio eta bar, eta lortu duguna da hori, eta hori proiektatuko dugu. Ikusteko pixka bat ere ze eragina izan zuen Ramuntxo novelak zineman, ez? Eta gero abenduan egingo dugu lan bat eskolekin, Rosa Arburuarekin, Rosa Arburua da bertako idazle eta ikertzaile bat, eta asko ikertu du kontrabando gaia,
Ramuntxo obra honetan eta Pierre Loterin bizitza kontrabandoa importantzia asko izan zuen, bere Ramuntxo protagonista, novelaren protagonista kontrabandista bada, eta kontrabandoen inguruan egingo lantxo bat eskoletan. Orduan asmoa da eskoletara joatea, aurkeztea kontrabando gaia, eta gero ikasleekin lantzea. Etxe historia kontatu duten, edo entzun duten, edo kontrabando inguruan abezetak iten. Hori material hori dena jasotzea, eskoletan egiten dena, eta gero hemen liburutegian aurkeztea eta okitzea. Hori izango da, abenduen. Eta horrekin ja bukatuko dugu Pierre Lotiren zikloa edo. Zen hori abenduan bukatzen da. Gero datorren hilean ere dugu liburutegian nazioarteko eguna, hori da urriak 24an, eta egingo erakusketa bat, hemen liburutegia bertan, liburuaren abentura liburuagarria ditzen dena, ez? Eta da pixka liburuaren historia, bustinetik, lehenengo taula nola sortu ziren, lehenengo idazkiak, eta gaur eguneko liburu artistaen arte. Eta hori esaten zuen bezala hemen izango da, eta erakusketa horren barruan egun batean egingo dugu hitzaldi bat, etorriko da Luis Barrios da restaurador, liburuen restauradore bat, eta liburu artista, arte liburuak egiten ditunak eta bat, eta bera emango du hitzaldi bat, hori liburuaren historia buruz. Eta gero urrian 20an, egingo liburu baten aurkezpena, El espesor de la herida, poesia liburu bat da. Javier Rodríguez da Irungo poeta bat, eta, aurreko urtetan ere egin dugu bere liburuen aurkezpenak, ez? Eta hori zertela hondietan egingo dugun ekitaldiak edo jarduera hurrengo hilabetetan. Esan behar dizuet, tailerretarako demanda, eskaera handia dagoela, jendea dago deika egunero, eta badakigula plaza beteko dira berehala. Orduan, hor eman dizut, nun EPEA urriak arte egongo direkita, izena emateko tailerretan, eta nola egin daiteke, korreos, edo whatsappez, edo telefonos, edo webgunean ere alda eman. Esaten du bezala, eta azpimarratzen du eskaera izugarria dela, eta jendeari dadika, eta berehala beteko da. Eta, hau da pixka bat, aipatu nahi izuna, eta gero nahi baduzue, hau da oso zabalean, ez? Baina nahi baduzue gero zehatzago, ze programazioa dago, ze liburuan irakurriko dire tailerretan, eta bat, ordutegiak eta bat, hemen dauzkat, nahi baduzue ez dakit ez dizue eman zeren. Baina nahi baduzue, eskatu eta biarezu korreos, nahi zuena. Edo datu batzu zehatzagoa nahi baduzue, edo zerbait, esan eta bialiko izue. Hau da gutxi gora bera, datorren urteko, ikasurteko programazioa. Gero, hau da programatuta duguna momentu hontan. Horrek ez du esan nahi, segurazki izango dira proposamenak, hilero jasoten dugu profesional liburu aurkezpenak egiteko, ekitaldi berriak, eta hori ere programazio barruan saiatzen gara sartzen bintzat. Eta jakinaraziko dira. Eta jakinaraziko dira, hori beti, noski. Beti egiten dugu prentsoa barrak, egiten dugu web horrian, agendan ere asaltzen dire, eta eta bertan ere jendeari ematen dugu informazioa. Interneten aparte badago telefonoa goindik, telefonoa erantzuten dugu eta mostradorean ere ematen dugu azalpenak. Ez da egit. Ordutegiaren azalpen. Ordutegiak, bitu, tailerrenak, terreinen desberdinak dire. Normalian izaten dira. Zuen orokorrean, zerantxe justu atzo zabaldu dugu legoko ordutegiaren... Liburutegiak, ordutegia, hor web horrian duzu, baina ordutegia irekita dago 9-tatik ordu bat erdiak arte, eta 9-tatik 8 arte. Eta larun batetan 9-tatik ordu bat erdiak arte. Hori da, neguk ordutegia indarrean sartu zen iraia hasieran, eta hori ekaina bukatu arte duguna. Gero, jendea badaki, guain oposaketa direla eta jende asko etortzen ari dela asteburutan ikastera badago gela hau, hortarako. Nahiz eta liburutegia itxita egon, eta zerbitzua ez eman, badago gela bat ikaslentzako, eta hori mostradorean eskatzen badute txartela, berehala egiten zaie, eta badute aukera sartzeko edo zein momentu. Eta guain esaten dizun bezala, oposaketa direla eta asko erabiltzen ari direla.
Eta zei, ez du zerbait gehiago azpermarratu. Galderari balin badago. Prezioa? Ez, doini dira. Hemen ez da zer kobratzen, bakarrik bai literatur tailerrean normalean liburuak liburutegien arteko mailegutik ekartzen duguna, beste liburutegitik ekartzen dugu, ez dago preziorik, ez dago kosturik, doinek izaten da. Norbaiten baten bat, eta baten bat ez gehiago, jende gehiago nahiago du liburu erosi, zen bere liburua delako, espimarratzeko, notak hartzeko, eta orduan hori librea da, baina hori normalean esaten zuen doini da dena.